zaila horretan ez du funtzionatzen. Entzitzen, bueno, eskerrik asko lehenengo gonbidatagatik. Zeran, izen atomietzan dira, da esan duenez, eta nik kontatuko dizuet pizka bat Subfluviala ez plataforma honetan zer ikusten dugun ibai azpian, ibaiteko tunel horretan, ez? Hasiko naiz testinguru ez? Naiz jango joanera, baina hurbil egongo naiz. Segurazki denok ezagutuko duzue grafiko hau, ez? Hau da, Estokolmoko residentzia institutu edo zentroaren inguruan, zientzilari batzuk definitu zituzten 9 aldagai, nolabait egonkortasuna, ja ez naiz hartuko ze egonkortasuna, planeta, gure gizartea, holozeno, baina definitu zituzten aldagai horiek egon behar zirela muga batean. Muga hori pasata egonkortasuna zalantzan egon zen. Eta ikusten baduzu evoluzioa, ez da ikusten. Azken 2009an hasi ziren definitzen eta aztertzen, hasieran batzuk oraindik aztertu gabe zeuden, baina aztertzen joan diren neurrian ikusten dute gero eta parametro gehiago zeuden muga horietatik kanpo, ez? Momentu honetan, ikusi dudan azken eskema eta momentu honetan 3 aldagai bakarrik daude muga horien barruan, eta erreparatu aldagai horretan da, gehien entzuten dena, klima larrialdia, baina ez da larrietan. Hor, ranking bat egin gero esan aldugu 3. edo 4. dela, Bueno, klima larrialdia zergatik sortzen da. Horretan IPCC karri esaten du. Hor, faktore asko dago, baina importantena berotegi efektuko gasen isuriak. Badaude beste batzuk, jarri dut hemen beste bat importantea dela, eta bada, karbono ustubide naturalak murriztea, alde batetik. Berotegi efektuko gasaz izurtzen badira, eta beste aldetik. Horiek murrizteko dauden elementuak ustubideak, nolabait zera ondatzen badituzu, efektua larritzen da, ez? Segitzen badugu, PNUMA iaz atera zuen dokumentu hau, eta dokumentu honetan atal batean aztertzen ditu zeintzu diren berotegi efektuko gasen zera azterketa, baina sektoreko. Eta hartu ditut, kazetari batzuk egin zuten infografia kopiatu dut, hemen jarri dut esteka, eta begiratzen badu nondik datoz izuri horiek, larriena energiarena da, hori balenekien, baina ez dakiz zergatik garraioa jarri duten 3. 2. izan da. Garraioa mundu mailan garrantzia handia du isuri, berotegi efektuko gasen isuri horretan, ez? Eta, zera, gero badaude beste faktore batzuk, baina, garraioa da interesatzen zaidana, ze hori dago lotuta gure arazoarekin, ez? Ibaipeko tunel horrekin. Eta nola goaz isuri horietan? Pero toker dago. Txosten horretan ere, esaten digute, iaz, 2023ko datuekin daude. Esaten digute, 57,1 gigatona karbono dioxido izan zela iazko, eta mundu maila erreko handitu zela, ez? Eta aurreko urtekoaren aldean, 1,3ko igoera ematen dugunak, ez? Etor gaitezen Euskal Autonomia Erkidegora. Ikusten dugunez, gehien izurtzen duen sektorea, garraioa da, ez? Eta, lurraldeka aztertzen badugu, Bizkaia, emisio horien erdia, baino gehiago, apurtzu bat gehiago izurtzen ditu.
Bizkaira jotzen badugu, guzteko nola dauden isuriak sektoreka, garraio ez da garrantzitsuen, ez da importantena, bada sektore energetikoa. Petronor daukagu hemen, eta badakigu Petronor isurtzen duela kantitate itzela, ez? Kalkuluak egiten baditugu, lehen ikusi dugu autonomian isurtzen ziren 96, horrela baratzen da, ez? Gipuzkoa da, pizka bat gu baino pultso bat gehiago isurtzen duena, Bizkaia parean da goiaia eta Araban apurtso bat gutxio. Bestela esata, Gipuzkoak 1,39 buru susten du, garraioan zentratuta, garraioan nago zentratuta. Bizkaian 27 antzekoa eta Araban apurtso bat gutxio. Baina, evoluzioa ikusi nahi badugu, grafiko ematen digute, hau da, grafiko honetan, hasten gara 2005an, eta 2005an kokatzen ditugu sektore guztiak 100. Horrek balio du evoluzioan ikusteko ia 100ko zenbat igoren, ez? Eta erreparatu urdinati horretan. Urdinati hori Argentina celeste esango dute, ezetz asmatu zer den. Argi dago, ez? Hori da garraio. Garraioa gora egiten du. Eta pizka bat hurbiletik ikusi dugu 2005ko datuetatik hasita 1,7. Baina azterketa berdina egiten badugu 1980etik, ikusten dira sektore batzuk gora egin dutela, baina larriena segitzen du garraio izaten. Honekin, niko 135. 90ko datuetan oinarrituta. Horrekin, adierazi nahi nuen, sarren moduan, zer garrantzia duen garraio mundu mailan, Euskal Herrian eta Bizkaian, zera, berotegi efektuko gazen isurian eta gogoratzeko horrek zenolako kalteak ematen dizkigun, ez? Eta testuinguru horretan agertzen zaigu proiektu hau. Eta proiektu hau da Ibaipeko tunela, esan bi tunel du. Tunela badute bi hau, bata dago hemen, hau da Romoko errotonda. Artaza parkea inguru. Lurrazpian doa, gero Ibaizabal zeharkatzen du, segitzen du, eta amaiera dauka Baionti ibaiaren inguran hor, ez Baionti komertzial gunea, behan dagoen errotonda Baionti. Eta zer esaten digute? Esan ziguten multimodala zer. Zer esan nahi du multimodala? Esango duela garraio publiko eta errepidea, ez? Eta eman ziguten, eta segurazki batzuk agian ikusi duzue, 3 dimensioetan egindako bideo bat, nola gartzen den, nola persona bat sartzen den metro horretan eta badoa. Metro honen ibilbidea izango zen teorikoki aretako geltokitik, ez dakitza bat ez da hor aretako geltokia, baina ibilbidea izango luke pizka bat onaino, hemen Agra izeneko enpresa zegoen lehen, ez dakit ezagutzen duzuen. Horretan, sartuko zen, ibilbidea mankomuna izango luke errepidea eta metroa, gero hemendik berriro bereiztuko zen, eta metroa jango zen Sestaoko autobus, metro geltokira. Datu batzuk agian kontuan izateko, lehenengo luzera. Ibaipeko honen luzera da 3,2 kilometro, bero sartuko naiz datu honetan. Begarren kostua, hasi zen laurean, esan zigute momentu honetan, 500etik gora izango dela, ez dakigu kontu zehatzen. Eta helburu pilo bat dauka, ez?
izena begiratzen badugu, gero ikusiko dugu diputazioak ematen dion izena da Lau Lerroko. Helburua da nolabait metropoli aldean dagoen mugikortasun arazoa hobetzea. Zein da realitatea? Realitatea da ez dela multimoda. Hau da, Aretako geltokitik tunelera, errepiden tunelera, doan bide hori, ez daki inor zer gertatzeko. Ez dago aurrekonturik, ez dago erakundek ez dakite zer, eta gauza bera, hau da, Azenor, enpresa momentu horretan bereizten direnean errepideak eta metro hemendik zestako geltokira, inork ez dakizatu. Beraz, bi metro horiek ez da multimoda. Eta zer egingo dute? Bai, egia da tunela egiten dutenean, ibilbide amankomun honetan, zulo bat egingo dutela, momentu batera, behar bada, erabilia izateko metro bat. Baina, dakizkigun datuen arabera, planteatu duten ibilbide hori Areta